naiz bidaia egitera. Bai. Horrela zioen iragarkia. Nahi alduzue benetazko itxasabenturak bizi? Bai. Eta zure ametsak egiak bihurtuko ditugu. Gainera gainik. Horregatik nago hemen kaian. Aurreko omen itxasontziak askar samara benetan. Eta horiek tripulazioa ongi etorria egingo digutela. Beno, ni itxasora noa. Zuek bitartean Petranka makiankaren historioa entzun behar duzue. Agur. Ni oso pirata famatua naiz eta Petranka makianka dut izena. Ha, ha, ha. Neri zikrik behitzen diote. Beldur berdina. Ha, ha, ha. Nere izan abizko gaita itxasontzionetako rumetanak. Ni irizten zereinen alaba. Ni onena ziren gara. Nere gorputzaren erdia againen antzekoa da. Ni Valentin Izurdea naiz, Malenaren laguna. Zabezi, besteak sumateko gaituzte. Hemen inguran alago errepiaren altxora. Non egongo daba hemen, ez inon zamin osoa. Zer egiten ari garen da? Zelatan, ere garen alaba rapatuko bagenun. Bai, noski, betu zango duke zingo ganezuntakia. Noski! Burrea, perroa, txiak, ha, ha, ha. Ixo, hortxe dator! Aita ezin dute aukera, hoberik izango arrakatzeko. Orain! Kapitania, 10 kilometrotara. Loretik 10 kilometrotara gaude, kapitania. Eta ez da itzalduzirik ikusten begi piztan. Oso ondo bizko grumete pareja behar zaitugu. Beste pirata bezala nabil. Beti atxosaten bila. Nizera nahi dut urre guztia. Niretzat izan dadila. Ha, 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 ha. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Kanta dut begi bat. He, he, he. Hi, hi, hi. Ustean berrutzen ditut. He, he, he. Hi, hi, hi. Petrankaren laguna nahi. Ho, ho, ho. Hu, hu, hu. Niok ezin dugu irabazi. Petranka, ekarriko dizut arrapatu dut eskatza? Ekarri, bai! Zua ez zaitu barregiaren alaba? Bai, eta zer, azkanak zazue maltzuro. Txintxoa bazara, ez dizugu minik egin. Zure eta kaltxora non eskutsatzen duen, jakin, nahi dugu, besterik ez. Ez dakit, baina jakingo alberez dizueke esan. Ezan zerbait mukizu horrek, Estela, itxas lantako zaitu. Kapitania, barkatu baina eta ez badaki. Ez du inoiz eskatu zure nitzirik, itxu zure lanera. Eta hau berriz itzik izan gabe. Zaude lasai, ez larritu eta eran zaun ronpixka bai. Azkan eroak arrozak gozeko. Ez diru irizari itzizaldatuko duen. Iriz, bizko rumeta naiz, laguna naiz. Zeratik zaude pirata gaita hobetu ba? Marinera izan animalako sartu nintzen honetan. Bali. Oraindik hilabete bat, eta bat gogamendik alde egiteko dio. Begira, hemen daukat gentza. Tira, askartu dizu. Ze ondo jatean. Iris! Begira, izurte hori daikari zaizu. Valentin Izurdea naiz, nik salbatuko zaitut Iris. Hautakera ez egiteko agur bizko. Agur, ez da espero dut ikustu. Igo nere gainean, eta nere bizkarreko gatxari ondo heldu. Traidorea! Zer egin duzu? Ekin askatu ezu! Mila de abru! Atxiratu ezazu ziklope gara marrazoi bontako diagu.
izateagatik. Dakizuenez, honelako funtze zigor-gogorrak ekartzen dute piraten artean. Zer gertatzen dute zailona? Malena Sirena, laguntza behar dugu. Nor da lagun hori Valentin? Iris, piraten eskuetatik salbatu dut. Zein da zure arazoa, Iris? Nire laguna Petranka pirata harrapatu du. Egingo duela, iezagatik salbatu. Ongi da, zuk hemen gelditu. Valentin eta biok, ara jo. Petranka pirata, garaitzea, era txarkitako gauza. Ondo ezagutzen du. Oso egoera larria da, bai. Zer egin dezakegu salbatzeko? Arrain guztiak bildu eta... Ez, badakit, ekaitza zor dezakegu. Zor dezakez bat, baina horregatik bizkor ere egiten ditzake. Ez, ni salbatuko dut. Ongi da, ekaitz handi bat sortu eta itsasontzia ondoratuko da. Ni bertan egongo naiz. Hitz magikoak hauez dira. Itxasaria, itzaren bila, itxalasaia, azerrearia. Garo ezin iritsiko bote dira, dagoeneko bizko manazoi botatzeko zorian dago. Ez galdu historiaren jarraipenak eskabutu. Hau zera merdi ziduzuna, piraten legea da. Gure artean zigorrik